kasu paradigmatiko honetatik, azken finean, estrapolatu ahal izan dudalako, terapeutak eta lekukoak beraiek emandako gakotik, testuinguru batean. Eta testuinguru hori mundu mailakoa da. Gure kasua, alegia euskal komunitateko kasua eta beraz kasu isolatu honi gertatzen zaiona, ez da gauza berria. Eta ez da hemen bakarrik gertatzen, zoritxarrez. Nazioarteko mapa hola martxan delako, badirelako hor podere harremanak eta badirelako azkenean Fanonek deskribatzen duen bezala, badirelako izakiak eta ez izakiak, ez? Eta horregatik, hain zuzen ere, kolonialismotik eta kolonialismoa bera ikertu duten pentsalariak izugarri lagungarri izan zaizkit, zentzua emateko kasu honi, lekuko honi gertatzen zaionari. Hainbat herri Afrikakoak kolonialismotik atera direnak eta garai hartan deskolonizazio prozesu hortan parte hartu zuten pentsalarien aipuak lagundu dute zentzua ematen honi, hain zuzen ere menperakuntza eta zapalketa mekanismoak orain eta hemen bizitzen ditugulako euskal komunitatean. Ezin dugulako gure hizkuntzan hemen bizi normala egin. Nun ikusten da euskaraz bakarrik normalitate osoz bizi ahal izateko lekurik Euskal Herrian oraingo egunean, ez? Oasis batzuk oraindik gelditzen balin badira ere, ez dago. Eta zentzu horretan, Maria Jose Azurmendik ere erraten du, ez? Ez dagoela eleaniztun estaturik munduan. Ez da posible, ordan batek erraten aldu bai, edo Suitza edo Kanada, bai, baina hor estatu beraren pean hizkuntza ofizial bat baino gehiago izateak, ez du erran nahi gizartea bera edo komunitatea bera eleaniztuna denik. Pertsonak izaten aldira eleaniztunak eta biba osoa berazgarria da, hizkuntza bat baino gehiago jakitea. Baina bere eguneroko bizian, estatu horietan egin dituzte hizkuntzen geografikoki lekuak, eta horiek dira elebakarrak. Hizkuntzek behar dituzte beren terreno elebakarrak, eta horregatik ezin da funtzionatu. Podererik gabeko eremu batean, tamalez, ezin da funtzionatu. Gauzak hola funtzionatzen dute, eta horren ondorioa da, hain zuzen ere, kolonialismoa bera, ez? Edo horren eragilea da, era holako zirkulo bizioso bat, eta horren aterabide bakarra egiazkoa benetan definitiboa dena da, podere harreman horretatik ateratzea eta ukatea hizkuntza horrek bere eremua elebakar gisa bizitzeko, eta horrek eskatzen duena da bere podera eta bere estatua azken finean.